Nik beti esaten dut, atletismoa zehazki dela, talde lanean jarduten duzu kirol individual bat. Naiz eta kirol individual bat izan, besteen lorpenak gureak izango balitz bezala bizitza ditugu, eta guretzat gure taldea bat da familia bat bezala. Urko eta Amaiur, zuek biak errandu zuen, entrenatzaile moduan ere, aritzen zaretela gaur egun. Nola egin duzue horretarako saltoa? Hasi nintzen diroagatik, egia esateko. Egia da. Eta gero ja, entrenatzaile moduan hasi nintzenan aurkitu nuen ere bokazioa, egia esateko. Eta gaur egun da, nire bizitzaren arlotik garrantzitsuenen atze, niretzat izan den atletismoak eman didan guztia, generazio berriai transmititzea, eta ja ez kirol arloan bakarri baizik eta bizitza arloan. Uste duzue horrelako ekimenak ez, eta kirola itzakitzat hartuta, edo kirola izaten aldela tresna bat, hain zuzen ere, eskualdea saretzeko eta eskualdeko herri desberdinetako jendea elkarra harremantzeko. Nik uste horrelako ekimenek badutela berezikiko garrantzia ere gehiago gure bezalako eskualde batean, izan ere azkenan bi estaturen baitan gauden neurrian, askotan eskualdeko jardunak ere hortara mugatzen dira, azkenean Irun eta Hondarribiak izan dezaketen lotura ez daka zerikusirik ero bi herri hauek Hendaiarekin daukatenarekin, eta bai iruditzen zaidala oso garrantzitsua, eskualde osoko harremanak saretzeko, eta azkenean eskualde bat garen neurrian gauzek horrela izan beharko luketelako beti. Hondarribi eta Irun tartean bizi naiz, eta bietako lagunak ditut, baina egia da, atletismoko lagunak ez balia izango atletismokoak ez nituela ezagutuko, eta horregatik oso pozik nago. Itsasadarra.